Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Liburuetatik dator Castillo Suarez, eta liburu artean murgiltzen da. Euskarak bazuen jadanik leku handia bere bizitzan, aria ez dueten berak, eta hots poetikoa eman zion. Idazteko behar dela asko irakurri, dio Suarezek, eta bere kasuan ere oso modu metodikoan. Euskaltzain oso izendatu zuten 2022an, eta bere poemak itzuli egin zituzten hainbat hizkuntzetan herrialden mugak gurutzatzeko. Poesia botaniko idazten duela dio, naturarekin lotura berezia baitu, eta sustrai guzti hauekin sortzen du bere identitate propioa. Nik esan behar dut, liburuz betetako etxe batean bizi nitzela. Gure etxean asko irakurri izan da beti, eta gure aitak adibidez, klasikoak maite zituen, eta oso estimatuak izan dira liburuak, eta oparitarako askotan ematen zizkiguten. Eta ama, oroitzapena daukat, ama liburuak irakurtzen ez, badaukaguolako lur txiki bat etxe inguruan, eta orduan guretako aurrak ginen ezkeroztik irakurtzea bete izan da gauza atsegin bat. Eta behar bada hori da daukadan oroitzapen, lehendabiziko oroitzapenetako bat. Gu bi aizpa gara, oso desberdinak, eta bizi ginen auzo batean, umerik gabeko auzo batean. Hau da, nien nintzen herrik askoan bizi, autobiaz bestaldeko auzo batean bizi nintzen, nazional bataren inguruan, nolait esateko Gipuzkoarekin eta Arabarekin mugan horre mutur batean, eta nik uste dut badula zerikusia horrek nire izaerarekin. Izan ere, umerik ez zegoen auzo hortan, nire izpani baino gazteagoa da, eta elkarrekin ez genuen jolasten, adin tartearengatik. Eta iruditzen zait, bakartia naizela edo badakidala bakarrik egoten hain zuzen ere horregatik. Kotxe zeramaten gintuzten, auto zeramaten gintuzten herrira, eta han hartzen genuen autobusa gainerako umeekin ikastolara joateko. Baziren nire gelan egunerokoa zuten ikasleak edo ikaskideak, ez? Nik ez dut inoiz idazteko ohiturarik izan, ez dut inoiz egunerokorik izan, eta oso berandu hasi nintzen idazten. Umetan, agintzen zizkiguten idazlanak egiten dituen, baina aparteko, ez dakit nola esan, ahalegina egin gabe. Eta ondoren hasi nintzen idazten, berandu edo 20 urterekin. Gertatzen dena da, umea zarenean ez duzula zuk erabakitzen zer irakurri. Eta orduan, gure aitak klasikoak maite zituen. Huckleberry Finn, Tom Sawyer, 20 legua itsaso azpitik. Orduan, horiek guztiak denak irakurri ditut. Eta gero ikastolan, ioldi zalean itzen, edo asto bat hipodromoan oso maitea nuen. Nolabait esateko bi mundu nituen, ez? Klasikoen mundua eta gero euskal literaturako orain klasikoak diren liburu horiek. Emily Dickinsonek zeukan gauza berezi bat eta etxetik ateratzen etzen emakume bat zen. Eta nik uste dut miresgarria dela horregatik, ze iruditzen zait idazteko, ongi idazteko bi gauza behar direla. Batetik irakurtzea, horrek trebatzen zaituelako, eta bestetik bizitzea. Eta nik uste dut miresten dudala hain zuzen ere horregatik, nik beti esaten dudanaren kontrako adibidea delako, ez? Nola da imposible horrelako gogoetak egitea eta horrelako gauza ederrak idaztea etxetik atera gabe. Eta gainera oso poema motzak egiten zituen Dickinsonek, eta beti esaten dut poemarik onenak askotan motzenak direla, baino zailenak egiten ere bai. Zalantzauki nuen zuzenbidea egin edo euskal filologia, bi hoien artean, nik uste bietarako emanuela izena, eta behar bada iruditu zitzaidan abokatu izatea, ni oso estua naiz eta oso zurruna eta oso ordenatua, behar bada erokeria litzatekela nire bizitzan, ez? Abokatu izan ezkero edo behar bada
ez dakit, ikusi nuen eremu askeago bat edo ikasten baldin banuen euskal filologia. Baina egia da, nire ikaskide gehienek, klaseak emate dituztela, eta hori ez da inoiz izan nik burutan neukan zerbait. Ze bada jendea, bokazioa daukana, ez, klaseak emateko, edo nik oso maitea nuen irakasle bat, etzena berez plantillako irakaslea esan dezagun, euskara teknikaria zen, eta berak ematen zigun literatura garaikidea edo, ez? Nik uste dut bere bidez, bera euskara teknikaria zelako, gero bukatu nuen euskara teknikari izaten. Unibertsitatean nire irakasle izan zen Asun Aierbezena, eta bera lan bidez euskara teknikaria zen. Orduan, haren bidez iritsi nintzen gaur egun ere lanbidera den horretara. Garai hartan, ez zegoen euskarazko soziolinguistikari buruzko gauza gutxi zegoen, katalanez zeuden gauza asko, nazioartetik ere garai hartan asko begiratzen zitzaion Israeli, pentsa, Quebeci, Irlandari, eta berak eman zizkidan, bere liburuak utzi zizkidan, eta horren bidez hasi nintzen euskara teknikari erakunde publikoa, ematez ere erakunde publikoetan aritu naiz, toki administrazioan. Eta hori, oso gogoan dut joan nitzela Hendaiara, eta antzeukan estudio bat liburuz beteta, eta nola ekarri nuen kotxea liburuz beteta, zaila zen orduan liburuak aurkitzera, eta gero egiten orduan etzen internet bidez libururik erosten. Eta Bartzelonara joaten nintzen liburuak erostera. Soziolinguistikari buruzko liburuak erostera. Euskara teknikari aritu naiz ia beti. Gero sormen lanak ere euskaraz egin ditut beti. Normalean neure burua ez dut itzultzen. Eta gero nire denbora librea euskalgintzari eskaini diot. Hainbat erakundetan aituen naiz, soziolinguistika klusterra, topagunea, idazlen elkartea, galtzagorri, berria. Noite esateko nire bizitza horri eman diot, ez? Nolabait esateko, eta orain, ardura horiek nolabait utzita ditut, eta nire lana, euskaltzaindia eta sormen lanekin, betetzen dut. Ez, nire bizia, bai. Nik ez dut neure burua ikusten eleberri bat idazten, arkitektura izugarri konplexua duelako. Poema bat edozein tokitan idaz daiteke, eta hori, flash modukoak izaten dira askotan nireak, ez? Eta entzun dudan kanta bat, ikusi dudan pelikula bat, kontatu didaten zerbait, irakurri dudan zerbait, ura apuntatzen dut, eta besterik gabe apuntatzen ditut gauzak, eta gero osatzen dut poema, ez, lasaitasun handiagoarekin. Iruditzen zait, nik narraziorako ez dudala balio. Hitz bat beste baten atzetik jartzeko eta aurrelan hori egiteko ez dudala balio. Nik uste dut hizkuntza poetikoa dela menperatzen dudana, nolabait behar bada askeagoa delako, ez. Egiten duena da kopiatzea, alegia. Ni akordatzen naiz, hasi nintzenean nik euskarazko poema libururik, unibertsitatean irakurtzen genituen ez aparte, gure etxean ez da inoiz ohiturarik egon. Nik uste dut Harri eta Herri zela etxean zegoen poema liburu bakarra. Iruditzen zait, hor klabe izan zela udatan atera zituen Mondadori izeneko argitaletxe batek poema liburu txikiak eta oso merkeak eta oso politak. Eta garai eta toki ezberdinetako egileak ziren, eta horiek erosten dituen eta horiek nolait kopiatu egiten nituen, kopiatu edo
igarriak egiten zitzaizkidan esaldiak berridazten nituen. Nik uste dut hasi nintzenean hori egiten nuela. Gero zoaz zure estiloa garatzen eta baino hasieran nik uste dut denok egiten dugula gustokoa dugun hori gurera ekartzea nolabait esateko. Bitxia da, ze ni lehendabizikoa nintzen eta esango nuke Angel Erro bigarrena izaten zela. Eta, bueno, harrezkero nik uste dut kariño berezia dio dela. Nik uste dut gehiegi idatzi dudan egilea naizela. Hau da, hainbat urtetan asko idazten nuen eta asko argitaratu. Eta hor klabea izan zen edo nolabait hor izan zen mugarri bat kritika txar bat. Igor Estankonak esan zidan, edo idatzi zuen, naiz akordatzen zen liburu buruz, baino nolait errepikatzen, berak erabiltzen zuen ideia zen rotonda bati bueltak ematea bezala, zela ja nire poemak irakurtzea. Eta uste dut arrazoia duela. Gehiegi idaztea ez dela ona, eta utzi behar dela liburuen artean tarte bat. Batetik berritzeko eta gero irakurleak ere eskertzen du nik uste dut. Hori, arnaz hori. Kontua ez da asko edo gutxi daukazun kontatzeko. Iruditzen zait, literaturaren funtsa dela adierazpena. Eta kontatzeko duzun hori, nola kontatzen duzun da importanteena. Eta nola iristen zaren, zuk bizi izan duzun hori, edo zuk kontatu nahi duzun hori, irakurlearen gana iriz dadin. Gauzak besterik ez dituztelako agerian uzten. Baina urte hartan, euria besterik ez zuen egin. Egun bat bestearen atzetik. Ibaiak bulartu ziren. Eta zuk etxean eman zenituen egun horiek. Kutxatan sartzen, zure ordura arteko bizitza. Azkenean idaztea teknika bada. Alaskaraino joaten zen. Irakurtzen duzun horrek ematen dizu hiztegia, ematen dizkizu baliabideak, eta nik ez dut, ezagutzen dut idazleren bat gutxi irakurtzen duena, baina nuke esango idazle ona denik. Funtsezkoa da, eta gero bada beste gauza bat misterio bat dena, eta nire editoreak talentoa deitzen du, Xabier Mendigurenek. Zer den talentoa? Misterio bada. Misterio bada, pertsona batzuk badutelako doaia, ezerezetik edertasun ateratzeko. Eta hori misterio bada. Zergatik liburu batzuk funtzionatzen duten, beste batzuk ez, egile batzuk aurrera egiten duten, batzuk aurrera egiten duten, beste batzuk ez. Poesia irakurtzen dut. Gaztelaniaz asko, euskarazkoak denak irakurtzen ditut, baino bai, poesia dexente eta gaztelaniaz irakurtzen dut. Adibidez, iruditzen zait gaur egun Rosa Berbel dagoela Espainian nabarmentzen ari den egile bada, eta Galizian Yolanda Castaño adibidez edo Txuspato dira nabarmenak. Katalunian Gemma Gorga, Josep Escribá. Horiek erosten ditut, batzutan erosten ditut jatorrizko edizioak, baina ez daukat mailarik nik galegoz eta katalanez, eta baldin badago edizio elebiduna gaztelaniaz ere irakurtzen dut. Nik uste dut poema liburuak askoz ere ederragoak direla edo interesgarriagoak direla edizioa elebiduna baldin bada. Hori poesia gintzan egin daiteke, nolait esateko liburuaren formatoak uzten duelako.
Nik uste dut euskal literaturan arazoa beste bat dela, eta da egile batzuk eleberria egiten duten edo narrazio egiten duten egile batzuk erabakitzen dutenean aldi berean argitaratzea euskarazkoa eta gaztelaniazkoa edo beste hizkuntza batean aldi berean argitaratzen dutenean. Hori bai iruditzen zait euskararen kalterako dela. Baina poesia gintzari dagokionez erabat tradizionala da eta oso ohitura errotua da edizio elebidunak egitea. Baina beste kontua da liburuak aldi berean aurkeztea, ez? Euskarazko liburu bat eta gaztelaniazko bat adibidez. Hor beti gailentzen da gaztelaniazkoa. Hor badago nolabaiteko zirkuito bat edo hemendik kanpo, ez? Eta poesia jaialdiak daude. Eta karo, munduan barna egon naiz nire poemak, euskarazko poemak irakurtzen. Egon naiz Indian, egon naiz Alemanian, orain Poloniara noa. Horrek eskatzen dizu zure poemak itzultzea eta alba da zubi hizkuntzari gabe, hori ez da beti posible. Baina itzulpenak horrela etorri dira. Jaialdietarako behar nituen testuak itzuli behar izan ditut eta batzutan lagin hori itzuli eta bukatu dugu liburu osoa itzultzen. Nik beti esaten nuen mugarri bat zela Etiopia liburua, Bernardo Atxagarena, eta behar bada bazeukan, ez dakit nola esan, berrargitaratu ez den liburu bat izan da, orduan jende gutxik dauka eskuartean, ez? Misterio bada zergatik ez den berriz argitaratu, eta berriki oparitu zidaten Zaragozako herri batean hor badago albaitaritza fakultate bat, eta nire lagun batek oparitu zidan liburua han erositan, nunbait, han albaitaritza ikasi zuen norbaitek eukiko zuen liburua eta saldu zuen, edo eman zuen, gutu gabe zegoen. Eta, bueno, iruditzen zait egin didaten oparirik ederrenetakoa dela, ez? Idazten da, aurrendako idazten da, helduendako idazten den bezala. Behar bada, erreparatu behar diozu, ez dakit, joskerari edo hiztegiari ez pixkat gehiago erreparatu behar diozu, baina nik beti idazten ditut nire gustokoak diren ipuinak. Fenomeno bat dago gaur egun, eta da, umentzako liburuak beti direla zerbaitetarako. Edo erremerre hitz egiten duzulako, edo adoptatua zarelako, edo amona hil zaizulako, beti bada zerbait, ez? Ni horren kontra nago. Iruditzen zait, liburu bat ona baldin bada, ume horrek gozatuko du, edo ez, edo triste jarriko da, liburu guztiak ez direlako alaiak, eta bizitzan, liburu horretan, bizitzan gertatzen diren gauzak gertatuko direla. Eta ikasiko duela hiriotzaz, edo ikasiko duela, ez dakit, familia eredu ezberdinez eta baino ez, liburu horiek helburu hori daukatelako. Baizik eta, kontatzen duten historia hartan agertzen direlako horrelako elementuak. Nik apunteak hartzen ditut, nun nahi, deigarriak egiten zaizkidan gauzak apuntatzen ditut, entzun ditudalako, irakurri ditudalako, kontatu izkidatelako, eta gero osatzen dut poema, hori ja osatzen dut etxean eta normalean ordenagailuarekin. Bai, liburu bat egin behar dudanean edo poema sorta bat daukadanean, eukitzen dudala izenburua edo ideia nagusi bat edo zerbait. Nolabait, aria edo izango dena edo lotuko dituenak poemak. Iruditzen zait, poesia gintzan gauzarik zailena dela egiazki bilduma bat egitea edo liburu bat egitea. Hau da, poema sorta asko argitaratzen dira, baino zailena da poemen arteko ari hori sortzea. Batzutan ikusezina dena. Kostatu ez, baino bitxia izan da, gehien saldu dudan
poema liburua, azkena izan dela, Alde Handiarekin gainera, Alaska, eta ez da nik argitaratzea burutan neukan poema liburu bat. Bazirelako nire aurreko liburuko poemen, ez dakit deskarteak esan, edo behintzat nire aurreko liburua irautera hortan sartu ez nituen testuak. Bitxia izan zen, ze emanaldi bat egin genuen poesia orduetan Donostian, Alaska izenekoa, Alaska hotela, ez, nire etxe inguruan dagoen hotel abandonatu bat, nolait sortu genuen, ez, dekoratu genuen Victoria Eugenia eta berreskuratu genuen hotel abandonatura, eta karambola horri esker argitaratu zen, nik burutan argitaratzeaz nuen liburu bat. Eta da, esate izut, bigarren edizioa dago orain, oso harrigarria poema liburu batean bigarren edizio bat izatea, ez. Ni liburuaren defendatzailea banaiz. Hau da, nik uste dut idazle askotan gehiegi eskatzen zaigula, ez. Egin behar duzu liburu bat atera, eta gainera emanaldi bat, eta gainera gisa honetako elkarrizketa bat egin, eta gainera adierazpen, ezagizen bat adierazpen sinatu, eta gainera prest egon nazioartera joateko, ez? Ez dakit, uste berriki atera da elkarrizketa bat Yolanda Gaztañorena berrian, eta justo nik esaten dudanaren kontrakoa da, ez? Baina nik uste dut aldarrikatu behar dela baita ere, nor bera liburu bat hartzearen ohitura hori bere etxean eta bere baitarako irakurtzearena. Olako izendapen bat beti da ohore bat, ez? Eta pozez hartzen den zerbait. Eta egia esan, izendatuta berehala nintzen hasi Euskaltzaindirako lanean edo nolabait ekarpen bat egiten, ez? Ondotik hasi nintzen sustapen batzordean, baino beti da zerbait pozgarria, ez? Egin nuena izan zen, poesia garaikideari buruzko sarrera hitzaldi bat. Egin nuena izan zen, hondamendi batetik salbatuko nituzken liburuen zerrenda, ez? Eta hori kateatu nuen maitasunari buruzko gogoetekin eta nire bizitza personal eta poetikoarekin, ez? Nire poetika azaltzeko modu bat izan zen, beste maite ditudan liburu batzuk aipatuz eta kateatuz nire ibilbide personalarekin. Euskaltzain oso izendatu ninduten irailean, gero sarrera hitzaldia egin nuen eta orain hilabetero azken ostiralean badugu osoko bilkura, ez? Bilkura horretan onartzen dira batzordeek proposatutako gauzak, ez? Jendeari ezagunagoa egiten zaio SGAE, ez? Edo CEDRO, Centro Español de Derechos Reprográficos, eta gurea berriz euskal agentzia da. Oztopoz betetako bidea izan da, erabat 11 auzi izan ditugu, nolabait badelako egile eskubideen alorra dirua ematen duen alor bat, ez? Batez ere asko aritzen diren musikari eta letragile eta edo idazlentzat, ez? Eta ordean gurea euskal agentzia da, askoz txikiagoa da, oso zailtasun izugarri izan ditu abian jartzeko. Martxatu diogu, oraindik ez ditugu bazkide asko, baina hasi gara nolabait egile eskubideak ordaintzen, badugu oraindik konpondu gabeko auzi bat eta da bertsolariena, oraindik gurean nolabait ezin dira egon edo ez daude momentuz, SGAen jarraitzen dute, eta sinisten dugu hortan, ez? Badela modua, egile eskubideen kudeaketa gure
Euskal Herrian egiteko, ez? Eta Euskal Herritik eta kontuan hartuz euskal sortzaile garela. Badago lotua, irautera, ez da jatorrizko izena, eta ez da iraun behar duten, ez da nire esaldi bat, baina bada Jon Gerediaga izeneko poeta bat, eta nola jardun iraun behar duenaren alde. Eta euskara sortzea bada iraun behar duenaren alde jardutea, alegia, euskaraz sortzea autu politiko bada, eta niretako oso importantea da autu hori egin izana. Egia da, itzulpenena bada, beste toki batzuetara iristeko modu bat, eta alde horretatik ni toki askotara joan naiz, zorionez, itzulpenei esker eta itzultzailei esker, eta iruditzen zait badela modu bat gure berri emateko, ez? Eskarrak ematen hasita, lehenbizi euskarari berari eman beharko daizkiak eskarrak. Euskarak mundu oso bat eman dit, baina batez ere persona asko, eta zuzanak persona horietako bat. Euskarak bat bintuen Kastillo eta oso pozible nago horregatik zu aurkitu izanaz. Eta eskarronez bizi dut bai, zure kikotratua, eta esan beharko nuke Kastillo ate batzuk ireki dizkidazula. Eta oso pozik nago batez ere poesia onaren atea ireki didazulako. Zurekin batera aritzeko aukera izan dut, zuzentzaile, itzultzaile, eta orain askoz gehiago baloratzen dut baliabide hori. Poesiarena, poesia onarena. Eta beste gauza batzuk, intimidadia balditzen dira. Kategoriako bizoma da, Nik uste dute, opari bat direla persona batzuk, ez, gure bizitzan. Eta zenbat dakien Fernando Reik, zenbat dakien ze esku zabala den, eta orain erretiroa hartuko du, eta ze pena dudanik, ze harrenkura, ez dudalako igual batzorde batean gaude elkarrekin, eta ez dudalako ondoan izango, baina iruditzen zait, parekoak dituela maila personala eta maila profesionala Fernando Reik. Iruditzen zait eskerrak nik eman beharko nizkiokela erakutsi didanarengatik, ez? Mira